behin basotik nen bilela, gutun bat topatu nuen, belar artean galduta, hitz gogorrak bazituen, 10 urteko umea, bazen bere idazlea, gurasoei idatzita, mina lerroen artean. Aita ama jaio nintzen, dana zen zoriontsua, danok bat egin genuen, bizi nintzen maitatua, urte batzuk pasa ziren, aldatu zen egoera, gatazkak eta borrokak, egun guztion bukaera, azkenik heldu zitzaigun, tristura eta banaketa, erabaki ona zena, etxuen ekarri aldaketa. Presto erasoa, zuen oiukak entzutea, ez da batera erosoa, epaitegi ta etxea, arrazoia ta legea, zaintza da behar duguna, zuen arteko sarea, nik bizi nahi dut bakean, sentitzea babestua, eskaera bakarra dut, erakutsi errespetua, familian darasoa, eskola ez da gozoa, irakasle